Euskal Errepublikan zenbat lan egin beharko genuke astean? Zenbat ordu? Zenbat egun? Eta emakumeok? Hoi bai dela meloia. Kolpez kolpe. Banaketa hirukoitza da, alternatiba zaintza, enplegua eta ondasuna banatzea da. Eskapako jatzu zarieketan, eskatu eskuzu gure edasuna, musuta bezarkada! Duguma gehiago sindikadak bat egitu dugula gure konportamenarekin, eta lortu dugula gure adostasunak emakumeak hartzen. Horrek adietzen duena da, antolatzea, borrokatzea, irabaztea, eta utardu ezer biderik. Unai Apaolaza, Gabon! Bai, kaixo, Gabon. Euskal Errepublikako lanastea zenbat egunekoa? Ez dakit, baina murritzagoa seguru. Zergatik? Hortarako kapitalismoa zer da ulertu behar dugu, ez dut izkontxapari botako, baina horre nire alaba gaztenak 6 urte zituenean, ez dakit kapitalismo ditzen zunun baiten, eta galdetu zienia kapitalismoa zertzan, ez da? Eta nik esan nion, maila jasotzeko eta 6 suguz emango nizkiola, eta maila jasozu noski, eta 3 eman izkion, ez da? Eta horren protesta egin zuen noski. Eta horren esan nion, nik lana eman nionez, edo zer egin bartzen esan nionez, horren nik ere merezi nituela beste 3 suguz, ez da? Kapitalismo hori da. Zuk 8 ordu lan egiten baituzu, 5 ordu pagatuko ezkizu, edo 4 ordu pagatuko ezkizu. Eta beste norbait, zer egin gabe zure kontura aberastuko dena, ez da? Euskal Errepublika bat, kapitalismotik urrutia egingo litzateke, nik hori seguru daukat, eta beraz, lan gutxiagorekin, diru kopuru bera irabazteko tenorea izango genduke, ez? Orduan lan gutxo egingo dugu, bai. Alegia, zure alabak pixka gorrotatzen zaitu, 6 urte zituenetik, ez da? Eta suguz gutxo eman zen izkionetik. Bai, pixka bai. Ikasi zuen kapitalismoa zertan oso. Ikasi zuen, modu simple batean zertan kapitalismoa. Hortxe ikusi ditugu, irudiak, oraintxe maiatzaren bata pasata. Ze giro dugu, ELA eta LAB bere izita, ze giro esango zenuke daukagula sindikatuen bidez? Errepublika bidean ere sindikatuen arteko harremana ez izatea oso ona edo dirudinez, zer? Mediazio egitura dira, sindikatuak, alderdi politikoa bezala. Beraien agenda propioa dituzte, beraien helburu propioa dituzte, eta bere ikusiko dute zertan dabiltzen, ez da? Nik ikusten dudana da, konfrontazio prozesurik gabe, hau da, kudeaketa hobe bat eskaintzen badin bada bakarrik, azkenean bakoitza bere aldetik jungo dela, ez da? Horre, ELA eta LABen artean egon zen orain dela 4-5 urte hitzartu zuten pixka bat Euskal Errepublika bidean urratsak ematen hasiko zirala, eta batez ere interesgarria zen hori gai sozialei begira edo gai sozialen lerroan jarriaz aurrera egingo zutela, baina azkenean ez dakit ze arrazoigatik edo, horrek etzun aurrera jo, etzan aurrera jo, ez? Baina nik uste dut, argi eta garbi, hemen prozesu askatzailerik ez dagoen bitartean, horrela ibiliko gara, ez? Eta prozesu askatzaile horrek derrigorrean izan beharko du soziala edo egunerokoan eragiten diguten arazo horiek konpontzeko Euskal Errepublika jartzen duen bide bat. Ez dago besterik. Gaur-gaurkoz esatea egiturazko gaiak Espainia eta Frantzian konpondu daitezkeela, jendea engainatzea da. 78ko erregimenean bizi gara, 78ko erregimena batez ere da gutxi denon ondasunak edo denona dena gutxi batzun eskuetara pasatzeko mekanismo bat. Hortarako dituzte juezak, estatu aparatu guztiak, juezak, politikoak, hori dena babesteko, ez da? Eta hori da ikusten ari gerana. Beraz,
prozesu askatzaile bat ez dagoen bitartean, eta horrek batu egingo gaitu denok, konfrontazio prozesu bat estatuarekin parametro egiten ez dagoen bitartean, gure artean ere mokoka euriko gala uste dut. Zuk behin baino goiotan esan duzu, orentxe hori esaten ari zarena, prozesuak, herri prozesuak, kaleko prozesuak, instituzioak bai, baino instituzioak leko bat behar duela, orentxe gaude, hauteskunde batzutatik atera berri, ikusi dugu nola gelditu diran emaitzak, dirudienez, argi ikusten danez, edo horrela esan dute beraiek ere, urrungo lehendakaritza eta jaurlaritza, jeltzale eta sozialisten artekoa izango da, horrek zer egiten du, gelditu, areagotu, berdin jarraitu, konfrontazio eza? Gelditu ni ez da nire oso gustokoa gobernu hori, baina esan nahi duana da, eta igual kanpainan zehar askotan azpimarratu da, eta batez ere gobernu hartu nahi zuten alderdien partetikan, etxeldun partetikan, azkena arazoa kudeatzailea zela, bai noski. Nik uste dut Bildu batek, PNU eta PSOE batek, baina hobeto kudeatuko duela. Baina kudeatzaile arazoa baino gehiago da markoaren arazoa. Bildu jarriko litz ere, margen handirik ez luke izango, ez? Eta nik uste hori ez dela, kanpainan zehar ez dela pixka azpimarratu, baina hori gauza importante da, esan nahi dute Bildu jarriko litz ere, hemen alokairu kontuak ezingo nituzke konpondu. Zergatik? Sartuko zarako Madrideko juezen bat, eta alako batean zerbait egin orduko, edo pixka bat aurrera egin orduko moztu egingo lukelako, ez da? Orduan importantea iruditzen zait, pedagogia independentista edo deitzen diogun hori egitea, hau da, eguneroko petatxoa jarriko ditugu eta petatxoa jarri behar dira, hau da, kudeatu behar dugu egunerokoan, baina importantea iruditzen zait, eta batez ere nik ez dut ikusi hori egindanik kanpaina osoan, pedagogia independentista egitea, eta petatxoa jarriko ditugu, baina hemen benetan konponbide bat gai egiturazko gaien inguruko benetazko konponbide bat izateko, baina Euskal Errepublikaten beharra dago. Hor, kuriosoa ere bai, datu objektiboa da, nik ez dut egin, baina horre atzo txibatu zidaten. Independentzia gehien aipatu duen alderdia EAeko kanpaina elektoralean PSE izan da. Independentista diren alderdi horiek, omen diren alderdi horiek ez dute aipatu egin, ez dute aipatu nahi izan. Eta prozesu edo independentzia aipatu gabe, independistak sortzea ezinezkoa da. Edo bestera batea, prozesu independistari gabe, independistak sortzea ezinezkoa da. Hori da, prozesuaren funtsa hori da, prozesuaren funtsa da independistak sortzea. Gehiengo nahi baten aldeko gehiengoak sortzea. Zuk esan duzu gainera, unai baten baina gehiagotan entzun zaitu dute, ni ez naiz abertzalean, independentista naiz. Esaldiak bertan askori txokatu dieza ioke, baina, bueno, zuretza zure borobila dela gainera. Abertzale baino independentista hori da. Bai, hala da, ez diot importantzirik ematen horri, abertzale eta independentista izan zaitezke, edo abertzaletasuna horren beste pixurik ez eman, baina ez dut uste gauzein garrantzitsua denikan. Balio lezake, igual abertzale sentitzen ez diren batzuk independismoa gerturatzeko, ez? Da pixka bat hori kontu izan zen, pixka bide berri bat irikitzea, jende batentzako komodo izateko independentismoa etortzea, ez? Oraintxe esan duzun arira, etzenula askori jarraitu baino esan zizutela, ez da? Pixka bat independentzia gainera horri izan zen Serreko kazetari batek Pello Txandian hori galdetu, eres independentista eta ez hori izan zen beste debate batean. Eta baina, bueno, galdetu eres independentista eta gauza batzutan katramilatu. Asko kritikatu da hauteskunde kanpaina honetan naziogintzaz gutxi hitz egitea, independentziaz gutxi hitz egitea, horri ze irakurketa egiten diozu, egian orain beste bide instituzional bat jorratu behar dela, botoak erakarri behar direla, beldurra ematen dula, akaso ez dela gehiengo bat egongo independentzia orain mahai gainean jarri nahi duenik? Hor badago aurreritzi bat nire ustez faltsua dena, eta gehiengoak sortzeko azkenean, eta faltsua dena eta tranpatia dena, esan dut. Gehiengoak sortzeko, gehiengo elektoralak sortu nahi ditugu, eta gehiengo elektoralak sortzeko aldatu nahi dugu normalkeria diskurtsoara gerturatzen gera, ezta? Eta hori da azkenean gurpil zoro bat. Zuk bototan gora egingo duzu, aldatu nahi duzu normalkeria gerturatu zehalako, baina bototan igotzen jarraitu nahi baldin badezu, jarraitu behar duzu indikan aldatu nahi duzu normalkeria diskurso hortara gerturatzen, ezta da gurpil zoro bat, ez? Horregatik ez aipatu independentzia hitza, bestela jendea ez dugu erakarriko, ezta? Kataluniako prozesuak erakusten diguna da, helburua dela jendea radikalizatzea, ezta? Adibidez, noiz izan ziren independentista gehien? Justo aldebakartasuna lehenetsi zutenean, eta argi eta garbi esan zutenean, independentzia nahi zutela, zertarako behar zuten, eguneroko arazoa konpontzeko beharrezkoa zela, orduan sortu ziren, eta txoke horrek sortu zituen independentistak, ez? Orduan, politikaren bi ikuspegi dira,
gehiengoa sortzeko bi ikuspegi dira, baina batek gehiengo elektoralari begiratzen dio, eta besteak gehiengo nahi politiko baten aldeko gehiengoa sortzeari begiratzen dio. Diferenteak dira. Bi ikuspegi dira, nik lehenengo alde ez dut egiten, nik bigarren uste dut eraginkorragoa dela. Eta historian nik uste dut hori demostratzen digula. Orain katalanei buruz ari zarela, deklarazioak, aste hontako deklarazioak izan dira ere Carles Puigdemontenak, esanez guk ez dugu sozialistekin inongo itunik egingo, baldin eta independentistak bihurtzen ez badira, zaila izango dena. Beraz, radikalizatzen du diskursoa, ez dakit hori ere hauteskunde kanpainan barruan dagoen. Bai, hor pasatzen da, Kataluniako prozesuko irakurketa da, nik egiten dudan irakurketa da, eta bueno, pixkat, ez dakit, pisu alderdi politikoengan jartzen danean, prozesuak atramilatu egiten da, atzeratu egiten da, agenda eta ritmoa galtzen ditu, eta pisua herritar antolatuengan dagoenean, biak behar dira, bi balantza, baina pisua herritar antolatuengan dagoenean, edukietan irabazten da, erritmoan irabazten da, eta agendan ere irabazi egiten du independentismoak, ezta? Gaur gaurkoz nun gauden, Katalunian, nik uste dut hemen ere antzeko zerbait gaudela, partido protagonismoa daukaten egoera batean. Eta partido protagonismoa daukatenean, beti eramango dituzte indarrean dagoen legedira, ez? Makurtuko gaituzte. Eta indarrean dagoen legedian barruan, ezin da gauza handirik egin. Gure mugimentua status quo apurketa mugimentua da. Guk status quo apurtu nahi den sujetua sortu behar dugu. Nola egiten dugu hori? Bueno, guk egunetik pentsatzen dugu, gurea diren burujabetzak praktikara eramanez. Batzuk desobedientzia esango diote, nik ez diot horrela zen, nik obedientzia ditzen diot, jendartearen gehiengoari obedientzia, bai, izan daiteke argindarrarekin, izan daiteke edozein detaile txikitan, baina talka txiki horiek sortu dezakete sujetua eta bide bat erakutsi diezagukete, ezta? Eta hori, bai ala bai, herritar antolatu egin beharko dute. Ez dago besterik. Askotan galdetzen dugu, nola gauzatu hauek, giltza bat bota digu. Izan ere, azenolako garai berezietan, etorri zegoen Apablaza jauna. Filosofian irakasle, adimen artifiziala, Ukrainako atzerri ministroare orain artifizialki sortu ikusi dugu azken orduotan. Garai benetan bereziak, prensa askatasunaren egunera heldu gara, non eta Euskal Herriari behintzat, eragin zuzena egiten dion garaiotan, izugarrizko festa daukagun sasi komunikabideekin, fake garaian, lehengoan entzuten genion analisi ezoiko batean, bati esaten Ayuso gobernura heldu zenean azaldu zioten nola funtzionatzen zuen denak eta galdetu zuen guzti hau horrela antolatuta, baina epaile batek aurka egin ezkero eta ez duzu sinistuko Isabel, hau ere dena ondo lotuta eta ederki lotuta dagoela eta guzti honekin nora iritsi nahi dudan. Saltxamaltxa honetan, nola aurreikusi genezake, nola gauzatu daiteke erabakitze eskubide bat, edota bide berri bat, nola urratu daiteke status quo honetatik nolabait irteten hasteko. Aipatu dituzu, ekimen zehatz batzuk, izan daitezkenak, baina jendeari nola ikusarazi. Posible da, ze Kataluniako gertakizunekin akaso bat baina gehiago ez dakit, kikildu, kezkatu edo ez, deskonfiantza puntu bat. Zein izan daiteke bide bat? Nola modu kapitalista batean saldu produktua merezi duela Euskal Errepublika horretara bidean, besteak beste, estatu monarkiko batean bizi garela ahaztu gabe. Bai, bueno, ez? Verdad, fake news garai honetan zaila da zein dan bidea jakitea, ez? Eta alderdi politikoekin ere gauza bera pasatzen da. Ez dakizu exactamente, adibidez, Euskal Errepublikarako bide hori nolako izango den, ez da? Gu proposamen bat egiten dugu eztabaidagarria dana, eta nik uste dut gaina eztabaida publikoaren bitartez aurrera egin beharko luke da. Zein da proposamen hori? Nik uste dut independismoak derrigorrezkoa daukela bide sinesgarri bat mahai gaineratzea. Momentu honetan ze bide da mahai gaineratzen, independismoen referentzia nagusia dena, Espainian posiblea da. Espainiak onartu beharko digula, aukera lehio dagoelako, autodeterminazio eskubidea. Hori ez da pasatuko. Nik uste dut hori jendartearen gehiengoak badakila ez dela pasatuko. Beraz zer egin? Lehenengo gauza, pantalla aldaketan, lehenengo gauza da esatea, hau ez da posible, beraz zer? Nik uste pantalla aldaketa hori importante dela. Eta behin pantalla aldaketa hori indagero, hasi gaitezke pentsatzen nola egin, ez da? Esan bezala, inbarduna proposatu behar du sinesgarria dan Euskal Errepublikarako bide bat. Eta sinesgarritasunak Estatu Espainiarrari begira alde bakartasuna lehenestea esan nahi du. Alde bikotasuna ez da posible. Ez da sinesgarria. Beraz, alde bakartasuna lehenesten duen bide bat
proposatu behar du independentismoak. Gainera, protagonismoa jendea egiten duena, ez bakarrik partio politikoak eta elite guzti horiek, ezta? Nola izan beharko luke, lehen esan dudana. Gure adiren burujabetzaileek praktikara eramanez. Txumitoekin gertatu zen bezala. Gutxi batzuk hasten dira, baina hori espiral batean juten da eta gehiagora dijoa. Zergatik, legitimidadez egiten dugun zerbait delako, arrazoia daukagulako eta horrek indartu egiten gaituelako. Hor badago argazki bat, beti galdera hau egiten dutenean, hontaz aritzen ganean, komentatzen dut bat, argazkia da, baga generala Urriak 3 Katalunian, eta izan zen Urriak bata, eta gero greba orokorra ez da. Nik Urriak batean izan nintzen, Urriak 3 ez, baina esan zidatenez, izugarria izan omen zen. Hor dago argazki bat, zarretxe baten parean, bidean, bertako zarrak edo, takatakakin eta sila ruedasakin eta karretera moztu zuten. Orduan da, nola jatzen gera, jendarte bat horren radikalizatua egotea. Ez dago esterik. Aiatzen era, konfrontazio egokia sortuaz. Hori da egin behar deguna. Konfrontatzeko, independentismoak konfrontazio egokia ematen duen relato bat sortu behar du, sinesgarria dena, bai? Eta nik uste urgentea dela. Zentzu horretan edo nola ere, egia da, Estatu Plurinazionalaren eztabaidan bai gainean dagoen garai hauetan, aldebikotasun horren aldeko apostu egiten duten indar politikoak egon badaudela, eta hauteskundeak pasagarri bagara. Maiatzaren lehenean ere ikusi da, halako banaketa ere egon badagoela. Besteak beste, esate baterako, elak hainbatetan aipatzen du, sindikatu bezala, oposiziorako gaitasun eta behar hori. Ez da batzutan batzuren begietara geratuko metakonfrontazio batean sartzea, alegia, aldebikotasunaren alde egitea eta alde bakartasuna derrigorrez kontrajarriak dira, ala osagarri izan daitezke helburua berbera baldin bada. Bai, osagarriak behar dute izan. Biak behar dira, ezta? Nik uste dut status quo prozesu batean alde bakartasuna lehenetsi beharko dugula gehienetan. Montantzan aldebikotasuna erabili beharko da, biak behar dira, baina momentu hauetan eta alderdi politikoetatik proposatzen dena da aldebikotasun hutsa. Ez dira biak proposatzen, biak erabiltzea. Guk zer esaten dugu, guk esan biak behar dirala, baina horako prozesu batean batez ere alde bakartasunari eman bertzio indarra. Zergatik, alde bakartasunak indar posizioa ematen dizuelako. Alde bakartasunak bidea indar posizioa hartzeko. Zuk indar posizioa daukazunan aldebiko negoziaketa batera sartu zaitezkeia beste indar korrelazio batekin, ezta? Zuk ez baizu alde bakartasuna jorratzen, ez baizu indar posizioa hartzen iritsiko zera negoziaketetara eta ez daukazu ezar negoziatzekorik, edo ezer sinatzekorik. Eskatuko dizut kristalezko bulatxoa ateratzeko, naiz eta ez da derrigorra, asmatzea, baina iritzi kritikoa landua duzu, filosofian irakasle ere bazara, Euskal Errepublikaren aldeko mugimenduko partaide ere bai, kritikotasun horren baitan aurrera begira, egia da, hauteskunde zikloak nahi ala ez aktualitatean lehen lerro badirela, Europako hauteskundak badatoz, Palestinakoa hor dago, Estatu Batuetan ez dugu esango Vietnamgo gerraren pareko, baina eskema gerturatzen ari da, temperatura gora egiten ari da, ezkerreko mandatariak Ameriketan nolabait posizioa markatzen, ze giro berezian gauden ez da, esan nahi dut. Guzti horren erdian Euskal Herria txiki hori, Euskal Errepublika balizko txiki hori nola datorkigu etorkizuna. Denbora badugu Euskal Errepublika hori garatzeko, gauzak ikusita nola datozen? Bai, nik uste dut esaten duen diskurso hori alde bakarrekin prestatuta eduki behar degula. Zergatik, ez ustekoa gertatuko dira. Argi dago, gerra kontua dauzkagu, edozein, orain dela 3 urte bezala pandemia etorri izan, ez ustekoak etorriko dira. Guk diskurso hori prestatuta alden badukagu, alde bakarreko diskurso hori burujabetzak praktikara eraman pixka eta gainera jendarteratuta, edozein ez ustekoren aurrean ondo posizionatuta egongo gara. Diskursorik ez badukagu, edozein ez ustekoren aurrean ez gara jale egingo gaitu, ezta? Hori gertatu zen pandemia garaian bai. Pandemia garaian kapitalismoa bazuen bere diskurso ondo egituratu, ezta? Pandemia gertatu zen, ez ustekoak gertatu zen, eta probetxoa zeinek atera du. Betikoak, diskursori prestatuta zutenak. Ezkerrak ez zaukan diskursori prestatuta. Ezkerraren diskursoa, ez gara kritikatzen sartuko, baina ez zaukan, beraz, eskuinak jare egintzun. Eskuinak prestatu zuen pandemia, ez detuzte. Baina eskuinak aprobetxatu zuen, noski baiat, zergatik, bai diskurso egituratua zaukelako. Berdin. Ez ustekoak datoz, seguru. Orduan guk behar dugu ja egituratuta eduki diskurso bat,
burujabetzak gureak dira, praktikara eman behar ditugu, alduntzen gaituna, boteretzen gaituena, ez ustekoien aurrean, salto bat aurrera egiteko. Bukatze aldera, ezkerrak prestatu egin behar du, eraiki egin behar du ez dakit, marko propio bat, diskurso bat, ez ustekoen garaian murgilduta gauden honetan, ezker konfederala, ezker Espainiarra ere esango dugu, aipatu duzu lehen, abertzaletasuna, independentismoa, akaso, bada, herri sektore bat, oraindik ere, Euskal Errepublika horren ideiara batzeke dagoena, baina batzeke prest legokeena, ze egia da, nolabaiteko gainbera elektorala izan duela sektoreak, baina akaso, ez dakit, aurrera begira ere ezkerrak zentzu zabalenean petxatu beharko luke, edo nola ikusten duzu kontua? Bai, pasatzen da, hor kuriosoa da, ezker konfederala deitzen zaien horrekin, horre bereek izan ziren, si se puede, ez? Alda famatori esaten zutenak, ez da? Orain momentu honetan hasi dira esaten ez dela posible Estatu Espainiarrean, eta independentismoa da esaten ari dana, bai, posible da Estatu Espainiarrean, ez da? Orduan, horrela zaila da erakartzea. Gu esaten ari independentismoan referentzia nagusiak esaten baldin badu Estatu Espainiarrean aukera lehio dagoela, posible dela, eta beraiek esaten ari denean, ja ikusten ari denean topeak zeintzu diran, ez gera ikusten independismora saltori ematen, ez da? Orduan pixkat eskizofrenikoa da, gaurko era, baina nik uste dut alderdi politikoetatik aparte, eta guk egun bezala harremanak izan ditugu ezker konfederal horrekin, da baditugu, ez daukate ingo arazorik beraik Euskal Errepublikaren alde egiteko. Igual arazo izan dezakete, partide baten o bestean klasifikatuta egoteko. Baina Euskal Errepublikaren alde eta gainera planteaturik eskubide areagotzea, gure burujabetzak oraindik handiagotzea eta parametro horietan planteatuta ez daukate inungo arazorik bere inburu Euskal Errepublikaren alde jartzeko. Guk egunerokoan hori da atera dugun irakaspenik potentenetako bat. Pasatzen da, askotan eskatzen digula, lehengo ez dakiz alderdiri botatu behar diazu, edo ez dakiz sektoretako zerala esan behar dezu, eta pixkat, baldintza horiek enduta, ez dago arazorik. Behar dugu diskurso hori, behar dugu lehen aipatudan diskurso hori, eta horrekin nik uste, baietz, inungo arazorik gabe. Ikusi dugu orain berriz ere hartzen zaitut, ikusi ditugu azken egunetan ere Espainiako presidentea, Pedro Sánchezen gora berak zeintzuk izan diren, hor dago hori gora, hor dago hori bera, maitasunagatik omen, erasoengatik omen, baina lortu zuen gauza da, denak pantailaren aurrera begira jartzea, ikusteko zer egingo zuen, eta polarizazio hori ez da. Kontuz hau mantendu behar dugu, besteak badatoz eta Euskal Herrian ere jende askok lasaitasunez, ez zehazki sozialistak zirenak, lasaitasunez hartu zuten Sánchezen hitzak. Horrek ere ze irakurketa dauka? Bai, pues Marko Espainiarra oraindik indartsuagoa dela. Bai, nik uste dute gure neurria gero eta gehiago Espainiako markoa da. Osea, guk dena aurreko batean komentatzen ere, ez da artikulu batean edo, karlista txiki batzu gara. Guk oraindikan behar dugu, ez? Behar dugu Espainiako onartzea gu Euskalduna gerala, nazioa gerala, autodeterminazio eskubidea onartu behar digu, ez? Eta pixka bat oraindikan hor buelta eta buelta gabiltza, ez? Horretikan karlista txiki batzu izatea, ez da? Marko propioa sortu behar dugu. Osea, bestela, egongo gera denbora guztiak, Espainialdeko marko guztiak irensten, ez? Gu marko propioa ereki behar dugu. Eta marko propioa derrigor, eta insistituko dut, beharko du izan, diskurso hori alde bakarrekoa, beharko du izan pixka bat, bide bat, sinesgarri egiten duen bide bat, askatasunera, eskubidetara, demokraziara, hau da, independentziara ematen duen bide bat marraztu behar dugu. Eta marko propio bat ereki behar dugu, hartarako. Bestela, Sánchezek urrengoan ez egizarra ingo du, besteak ez egizarra ingo du, eta demoruzian Madridera begira gabiltza, ez? Nik hola irakurtzen du. Gero Sánchez zer egin duen, zergatik egin duen, hori detaileak dira, berdin zait. Azken finean da bidea. Beno, eta ja amaitzeko nahi, giltza batzuk jarri dizkigutzu mahai gainean. Egunetik orain zeintzu dira urrengo pausoak, badituzue beti zaudete gauzak egiten, beti zaudete lanean, zeintzu dira urrengo egunen pasoak? Bueno, agertu eta desagertu egiten gara, ez?
alde gure egiten dugu. Ez, orain... Zuk orain ere esango jazu, gure helburua da desagertzea, hona etortzen diran erakundean 185 esaten digu, gure helburua da desagertzea izango delako seinaleia lortu du egula. Ez gurea diskurso bat plazaratzea, entzuten ezan diskursoa plazaratzea, desagertzea, ez, por supuesto. Bai, gauza potente batean gabiltza, nik uste salto kualitatiboa dela, egitera goazena, ez dugu esango, baina fetxa bat jarriko dugu. Bueno, batez ere, importantea da zergatikan. Alde bakartasun hori martxan jarriko dugulako, oso modu potentean, gainera protagonistak jendartea egingo dugu, eta lehenengo aldiz ere, eunetikan eskari konkreto egingo diogu eragile diferentei. Bai? Eta hori nobeda da, eunen historian, ez dugu sekula horrelakorik egin, ez? Data bat emango dut, eta eskatuko dio jendeari data horri begira jartzeko, hori maiatzaren 31an, da maiatzaren 31an esango dugu zer dan, eta zer pasatu dan, esango dugu, eta aurrera begira ze proiektzio daukan, ze proiektzio oso potentea dauka, bai? Beraz hori, maiatzaren 31an esango dugu, ze izango dan. Hori da, elkarrizketaren amaiera, guztia badakizu txubi kontinu edo jarraituko du. Hori horrekin, esatezula, ostra, engantzatu nahu, bigarren moraldia ikusi nahi dut. Hori da. Unai, plazerra, maiatzaren 31an, tentuz ibiliko gara, zalantzi gabe, eta zui ere, gonbitea, maiatzako 31, eunek, badu zer esanik. Eta, mila esker Unai, gurean izateagatik, eta beste bat arte. Bai, mila esker zuei. Is that soul power? Soul power. Is that soul power? Soul power. What you say? Soul power. Hey, hey, hey. Soul power. Say it. Soul power. Say it again. Soul power. Come on, brother. Soul power. Hey, need it. Soul power. No, we want it. Soul power. Got to have it. Soul power. What we want to. Soul power. What we need. Soul power. What we want. Soul power. We gotta take the power back. Love me tender, hey. I love me slow. I don't care. Tell them one more time. Come back for more. Come on, say it. Oh, God. Hey! Oh, God. Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Jasiko, Gabon, ongi etorri denoi eta badugu zertaz hitz egin besteak beste Palestina dugu berriz ere mintzagai, genozidioak aurrera darrai milaka eta milaka hildako bertan, baina badirudi mundua ere auspotzen ari dela gero eta gehiago eta azkena notiziak estatu batuetatik eta tozkigu, handikan izan ere orain unibertsitatetan Vietnameko giroa ekartzen digu burura bertan ikusi ditugun irudi batzuk, ez da horrela ekine? Bai, halaxe da, eta aipatu dizuen aroak. Vietnamgo garaietan, orduan ere ikasleak, gazteak eta oroar estatu batuetako sistema zaila da ulertzen, batek ala bestek irabazi, badirudielako nahiko antzerako segitzen dutela gauzek. Biden jauna gainera ez du ematen atzera egiteko asmorik duenik, jakina da estatu israelarrari babesa nola eman izan dion. Tira, edo nola ere, estatu batuetan temperatura gora eta gora ari da egiten, unibertsitateak horren lekuko eta egurra ere barra, polizia eta baita oldartzen ari zaizkien eskuinmuturreko edota sionisten aldeko talde antolatuak. Egoera guzti honetan ahotsak bat baina gehiago eta estatu mandatariak ere bai. Deigarriak izan dira, maiatzaren lehenean Kolonbiako buruak egin dituenak, deigarriak eta sakonak gainera. No puede volver, no pueden llegar las épocas del genocidio
del exterminio de un pueblo entero ante nuestros ojos, ante nuestra pasividad. Si muere Palestina, muere la humanidad. Y no la vamos a dejar morir, como no vamos a dejar morir la humanidad. Entzuten ari garena, hauxe Gustavo Petrok esandakoa, Turkiak ere harreman komertzialak eten omen ditu, badirudi gero eta gehiago ari dela mugitzen naiz eta batzuetan urrats txikiak diruditen hainbeste denbora igaro eta gero eta hainbeste hildako ikusi eta gero. Gabon Jon, Gabon Zurine, Gabon Ekine noski. Beno, konta iguzue, Palestina astero gabiltza gai berdinarekin eta zaila. Genozidioak darrai, pausu hauek Amerikar Estatu Batuetan ikusten ditugunak ere horrek ze presiora egin dezakete Zurine? Bueno, nik uste ari garela ikusten elkartasun keinu oso handiak eta resistentziako keinuak, eta hori Estatu Batuetan ikusi dugu, baina oro har herrialde guztietan egia da, ez dakitzuek, baina nik hasi gozoz bizitzen ditut horrelako antolakuntza kolektibak, batetik, goxotasunez ikusten dudalako ez herritarrek kapazak direlako ez, Palestinan gertatzen ari den sarrazkiari aurre egiteko eta erantzukizunak eskatzeko, baina bestetik tristura hori zenditzen dezen aldaketa ez dago, ez genozidioa aurrera doa eta egunero jakin izaten dugu erasoren bat, ez? Hori da pizkat herritarrak dakagun kapazitatea eta Estatu Batuetan eta unibertsitatean ikusten ari garen mugimenduak halaxe erakusten dute, ez Euskal Herrian ere hainbat eta hainbat mobilizazio jendetzu egiteko kapazak izan gara, ez? Eta gero dago bestea, ez? Eta hori da justu estatuak egin daitezkenak eta zentzu honetan, Petroren adierazpenak ikusi genituen, baina gutxienekoak dira, ez? Nik uste oso importanteak direla hasieratik, ez? Kolonbiako gobernuak eta Petrok oso jarrera aktiboa izan du Israelen kontra, alegia Palestinaren alde eta maiatzak batean, argi eta garbi eta esan zunez, Kolombia genozidioarekin dituen harreman horiek eten egingo dula, ez? Turkiaren egoera bestelakoa da, printzipioz esan diguna da, harreman komertzialak etengo duela, laguntza humanitarioa ailegatu arte, beraz, pentsa genezake laguntza humanitarioa ailegatzen bada, berriz ere, harreman komertzialek horiek egingo dituztela. Orduan, nik uste Kolonbiako oso importantia da, baina euki beharko zunez efekto kontagio bat, ez? Eta tamalez ni bauketzen zazioa hori ez dela gertatuko. Eta hori gertatzen ez denean nazioarteko presio hori ez da handia izango, ez? Indar korrelazio hori Israelen alde egiten duelako, ez? Jon, ikusten duguna da, orain ari garena esaten unibertsitateko irudi horiek, gero eta unibertsitate gehiago daude bertan lotuak, ikusi dugu Klako unibertsitatean ere, milaka gazte, errektoretzatik batzutan babesa, beste batetik esan da hor geratzen mazarete akademikoki akabo zuenak. Ez da, akaso irudi hori orain arte badakigu zen lobidan judutarrena, badakigu zen lobidan Amerikar Estatu Batuetan dagoena. Behingoz esan daiteke kalera ateratzen hasi direla Amerikarrak edo esanez, ja ez diguzu beste beldurrik ematen, edo ez, edo zer. Nik uste dut askotan igual Estatu Batuetaz pixka karikatura egiten dugula, ez iruditzen zego denak diala McDonald's eta American Pie bezalako pelikula, ez? Pelikula honak. Jende klase... Klasikoak bai. Jende klase hori dela eta ziur aski da karikatura bat eta realitatetik oso urrun dagoena, ez? Estatu Batuetan mundu guztien bezala mugimendu sozial oso indartsua daude, ezkertiarrak, horrelakoiak, feminismoan aintzindari direnak, langile klasearen borrokan ere aintzindari direnak eta agian, ez dugu ikusten eta ez dugu begiratu nahi izaten agian hori ez, eta olakoetan ikusten du egia da, agian beste muturreko mugimenduak ere indartsuak direla, hemen ez bezala agian Euskal Herrian esan nahi dut, baina ziur aski nik egia da, ni ere lehen xok hori badago ez, baina aurrekoan ikusten nuen Columbia Universityko ikasle bat, neska gazte bat hitza hartzen, eta ikusten zenuen da itxuragatik eta gule joan ikasten genuen garaiko kontua zetorzian, ez, edo bukan itxialdi bat egin da, 103 atxilotu zituzten 280 izan dira, ez, orduan, gertutasun hori ikuste duzut, ez behira, ez gu bezalako jendea dagoan ere. Izan gaitezke. Gertutasuna adinagatik ez. Ez, adinagatik ez, baina, ez bada. Orduan, ziur hasi karikaturatik zerbait bada, ez, eta gero azkenean,
Palestinakoak erakusten du eta protesta egiten ere ikusten da, ze zoritxarraz ez zerikusi gutxi duen geopolitikak giza eskubideekin, ez? Azkenean, hitza ez betetzen dira giza eskubideekin, baina ikusi dugu zina azterketa serio eginez gero, Errusiak Ukrainearen aurkako ofentsiboa hasten duenean, ze erantzun kolektibo, nazioarteko, aho bateko dagoen horri aurre egiteko, geopolitikoki Errusiarekin bat egin dezaketenek isilik mantentzen dira, ez dira esaten eski Ukrainiarrak terroristak dira, ez Txinak esaten du, aldekoek ere, egite zen marko dagoen, eta Errusiaren alde haude, baina, xabi-xabitze egiten dute. Eta aliz hemen ikusten duguna da, Gaza badakigu zertara murriztu duen Israelek, eta oraindik atzo Biden agertzen da ikaslei esaten antisemitismoa egozten da zorokeria da, edo ikusi nuen atzo bere nazio baten erakundeko genozidiaren inguruko azterketa egiten duen ikerlaria agerraldi egiten eta kazetari alemaniar batek galdetzen zion, baina balduzu dokumenturen batean agindu zehatz bat Israelgo militar batek esaten duena genozidio bat egingo dugu Gazan. Gero ikerlaria geratzen da, baina esaten nahi ez. Baina, serio, hori galdetzen ari hartzera. Ez uste, militar batek idatziko dela txosten baten. Ez, orduan da, astakeri bada, baina egia da, astakeri badela, baina Petroren entzun dugu, ez du ondoriorik eta Palestina txikitzen ari dira eta munduan agintzen duena indar korrelazioa da. Horra asko gustatu zait, aipatu duzunean American Pie bezalako filma kalitatezko bat, nik aitortuko dut zineman ikusi nuen eta momentu gogoangarria. Momentu gogoangarria izan zen. Igande arratsalde batean ikustakoa da. Xehetasun gehiago, ez ditu xehetasun gehiago emango. Ez ditu xehetasunak emango, baina gogoangarria izan zen. Oppenheimer filmea esate baterako, garaikideagoa dugu, ez garaiagatik, baina protagonistara izan delako, eta hor, akaso, Estatu Batuetako garapena ere erraz ulertu daiteke, nola ustez badirudi komunismoa soilik Rusian gertatu den, historia garaikide honetan, eta aldiz Ameriketako Estatu Batuetan zenolako garapena izan duen gizarteak eta baita politikoki ere. Esan da, nik behintzat personalki ikertzera beti daukat joera. Hori da Euskaldunekin gertatzen dena, bezala, Euskal Herrian Euskaldun gehien Bilbon dago. Eta Goierretarok uste dugu gu garela, Euskaldunon zentroa. Iria Zabalentzia azki. Iria Zabalentzia azki, hori da. Joko oskampo utzin nago, Telleria jaunak, une honetan, baina Amerikanuak etorri zaizkit, ez da? Zenbat Euskaldun janki, oso eskuindar ere, eta oso Euskalduntzat aitortu ditugunak. Tira, baina egia nahiko egoera berezia dela, gerra hotxak aipatu izan ditugu, azken garaiotan, eta gerra hotx horiek ez ote da gerra indarrean dagoela. Gerra mediatikoa, adimen artifiziala, dronen gerra, Ukrainako ministro artifizialaren agerpena ere kezkatzekoa izan da, ze badirudi Ukrainiak eri bat izan dela, baina ez dakit nik halako arrapalada batean aurrekusi gabeko gora txar batean ez ote garen aurkituko. Orain minutu gutxi, Paula Zaharekin aritu gara ez. Euskal Herri txiki hori nahi politiko batzuk izan ditzakenaren non demontre kokatu dezakegun garai hain zail eta garai hauetan gu geu ere non koka gaitezken, ez? Bueno, egoteko leku bat izan ez da gutxi, Horako, esan edut. Ez ikusita, erresuma batua baina hobeto, bai, ezta? Kontenedora batean sartu eta... Ez, baina egoteko leku izan edut ez bakare fisikoki, egoteko leku bat ere identitate aldetik edo zure egoteko modu gisa, ez? Edo Euskaldun gisa, edo bada munduari begiratzeko modu bat, eta holako ziurgabetasun panorama esaten duzun momentu batean, segurtasun batzuk ematen dizkizuna, ez? Helduleku bat, komunitate bat. Hori da. Mundu global honetan, dana da homogenioa eta dana da unibertsaltasun horretan kabitzen ez garenak, eta han izan gaitezke euskaldunak, baina izan gaitezke emakumeak, baina izan gaitezke bilerak, baina izan gaitezke hainbat eta hainbat, ez, komunidade hori sortzeko kapazitatea lurraldetasunari, ez, eta lurraldea ulertuta bai territorialki, bai gorputzaldetik, bai eskultzaldetik, orduan, ez, tentzio handiko momentua da, baina aldi berean, ez, aukera handiko momentua da, egia da, ez, Palestinara bueltata, ez, banei esaguratzua iruditzen zait, ez, nolatan
bizitzen ari garen, ez, gerra mediatikoa, ez, mediatizatuta, ez, kontatzen ari gara, ikusten ari gara, eta ez gara izutzen, ez, oroar, ez, eta hori oso esaguratzua da, ez, bigarren mundu gerra bizi genuenean, bueno, bizi zutenean, hobezan da, ez, bisualki ez genuen hain ikusi, ez, eta momentu honetan ikusten ari gara, dana narratzen ari gara, eta da, zuzenean ari gara, ez, eta bueno, ez gara izutzen, ez, izutzen gara, ez, eta horregatik kalean gabiltza, eta mobilizatzen gara, ez, baina, bueno, honen inguruan ere, medioen eta irudien eta guzti horren inguruko eztabaidak ere irekitzen dira, ez, zer behar dugu ikusi, benetan izutzeko, benetan mobilizatzeko. Bat zen behar dugun ikusi eta bestea, izugarrizko astakeriak ikusi ditugunak eta genozidio hori zuzenean ikusita ere zer dan ohitzea. Hori da. Eta kaso ohitu egin garela, kaso hori da benetan hausnartzeko zer izan daitekean. Eta badago eztabaida, nik uste dut importantea, ez, eta da, biktima horien intimidadearen eskubidea, zenbat ume ikusi ditugu, ez, hilda, ez. Ikusi behar dira, igual ez, ez dakit erantzuten, ez, baina aldi beran pentsatzen nuen, intimidade hori nola bermatu, baina hala ere kapasak izan kontatzeko gertatzen ari dana, ez, oso tentzio zaila da, eta igual kasetariok duguna, ez, eta gure paranoia da, ez, honen inguruan hitz egiteko beharra, baina, bueno, Palestinaren egoerarekin ikusi dugu, ez, tentzio hori nola asala eretzen da. Egia da hori, ere, intimidadera nik askotan pentsatut, baina egia da, esaten gura ez ohitu garenaren kontuarekin, eta azkenean nik nire kasuan esango dut, nik bi seme ditut, eta ikusten dudanean nire semeen adineko ume bat eskonboretatik eta etzen benetan hor, ez zara ohitzen hortara. Hor funtzio hori behar du, horregatik esan edut ez dira, erabaten zaitolako beste. Leno esan duzun bezala unibertsitatekoak ikusten dituzunean, bere ganatzen dituzu. Beno, Palestinaz oraindik astero esaten dugun bezala, iruditzen zait, luzean jarraituko dugula Palestinaz eta Palestinan gertatzen den genozidioaz hitz egiten, ez bait irudi, bateko batean geratuko denik, Oraintxe goizan ere esan dute, 33 askatu ditzakegu Gaza uzten baduzue. Hori dirudinez, ja esan du ez dela gertatuko. Aurrera eginez, badirelako ez dakit gatazka deitu edo zer deitu, baina maiatzaren bata oraintxe izan dugu hemen. Eta kasu ez dakit, inoiz baino zatikatuagoa den hitza, protagonista edo agente berriak ere sartu dira egunean, titularrak, indar erakustaldiak, banaketa, zatiketa, zer gertatu da ekine? Gauza asko, maiatzaren lehena izan da. Neko maiatzaren lehen berezia izan dugu, lehen Petro jaunaren hitzak entzun ditugu. Sona handiko adierazpenak izan dira mundu mailan, maiatzaren lehenaren karietara milaka izan direlako, kalera atera diren hiritarrak. Beste askok akaso ezin izan dute, egoera muturrekoak tarteko, denok ez dugulako aukera manifestatzeko egun libre hori edukitzeko. Tira, maiatzaren lehenak askorak utzi du, nola ez gure herrian. Nola zen, 11 eskailu, 5 hanka, badakit ez duela zuzen esan. Tira, maiatzaren lehenak zatiketa utzi dugu. Zatiketa edo eta bakoitzak bere bidea markatu nahi izan du, gobernu berria osatzen, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa, Nafarroan tira. Segidan ikusiko dituzue mobilizazio nagusiak, ondorenean lerroburu batetik, Ela eta elkarrekin ez datozela, baina agente berriak ere izan direla maiatzaren lehen honetan. Alternatiba banaketa hirukoitza da, alternatiba zaintza, enplegua eta ondasuna banatzea da. Gehiago sindikadak bat egiten dugula gure konportamenarekin, eta lortu dugula gure adostasunak amandugunan jartzen. Horrek adierazten duena da, antolatzea, borrokatzea, eta irabaztea, ez daukagu ezer biderik.
eta bai, zuzenketa. Apropos egin dut, baina ia da, apropos egiten horretan despistatu egin dizela marraiak behibi 6 eskailuk 22, nahi duzuena, urrutiko intxaurra, tira, ez nahi honetan gehiagi murgilduko, lokatzetan ez zitotzeko, baina tira ikusi duzue. Aldarrikapen ezberdinak ikusi ditugula, aniztasuna, ez da ez inoiz gauza kaltekoa, baina esangura politikoa izan du zalantzari gabe, zure da itzana. Ekinek oraintxe esaera zarren liburu bat argitaratuko du. Jarri bezazuen urrungo Durangoko azukan izango duzu salgai. Eta jarraitu honekin... Jonen laguntzaz, Bai, jonen laguntzaz, noski. Zer, inoiz baino zatikatuagoa, akaso irudi hori eman nahi izan da, Kontseilu Sozialistaren presentzia ere hortxe, zer, zurina? Bueno, egia da ez, batasun sindikal falta hori bat zegoela, eta hori ez da maiatza bateko gauza bat, alegia, oain dela denboratik datorren zatiketa baten ondoriozkoa, eta estrategia ezberdinak daukate, eta harreman ona ez dakate, hori errealidade bada, eta nik uste maiatzak batean ikusi genuela, ez. Gero egia da aldarrikapenak, ez, analizatzen baditugu, amankomuneko aldarrikapen asko bazituztela, ez, orduan nik uste gehiago dela estrategia eta protagonismo eta lidergoaren inguruko desadostasunak benetan aldarrikapen laboralen inguruan, ez, baina elkar ulertu beharko dira, edo ez, hori ja ikusi behar dugu, ez. Nik bai uste alde batetik bai ikusi genuela sindikatuak eta sindikatu horietan batasun sindikal falta, eta gero egia da beste agente batzuk eta batzuk pluralean esaten dut sartu zirela, ez? Hori bai uki genuen adibidez Kontseilu Sozialistak eta orain honen inguruan hitz egingo dugu, baina ere ikusi genituen adibidez etzeko langileak, historikoki maiatzako batean ez dira subjektu kolektibo bezalagon, eta hortze badaude, eta ni gaina uste sindikatuak azken boladan ere euren aldarrikapenak bere ganatzen ari dira, eta etxeko langileen eta emakumeen egoera mai gainean jarri dela, eta niretzako hori positiboa da, ez? Egia da, ez, Kontseilu Sozialistak kapasa izan zela izugarrizko mobilizazio bat egiteko, eta hori errealidade bada, eta berri bat, eta hitz egiten digu, eta interpelatzen digu, baina egia da ez baitzuet, baina entzako maiatzak bat, bada egun simbolikoki oso politia, ez, ateatzeko, aldarrikatzeko, ez, langile honeguna, baina da, egun, irudi aldetik, ez, gero lana eta borroka enpresetan egin behar da, ez, justuki, ez, lan baldintza txarrak direlako, eta enpresetan dakagun subjektua, dakagun erramienta sindikatuak dira, ez, maiatzak batean, nik uste, behintzat Euskal Herrian, Espainian, ez, baina Euskal Herrian lortu den gauza bada, protagonismoa sindikatuak izatea, historikoki, ez dugu normalean ikusten, pesek izan ezik igual, ez, alderdiak protagonismoa bere ganatzen, Madrilen adibidez ikusi genuen, ez, Yolanda Díaz saiatu zala protagonismoa edukitzen, ikusten Euskal Herria lortu degula, ez, hori ez izatea, eta nahi igual klasikoa naiz hortako, baina nik uste maiatzak bat izan behar dela batetik sindikatuen eguna, sindikatu horiek, batasuna edo ez batasuna hori da beste eztabaida bat, eta langileena, ez? Benetan, uste dudalako, ez, eta enpresetan gauden jendea, ez, eta komitetan ibile garen jendea oso ondo darkiku, ez, zein zaila da beneta borroka egitea patrolanaren kontra, berdintzait konfrontazioaren bitartez edo berdintzait negoziazioaren bitartez, baina sujetu indartzu bat behar da, eta momentu honetan dakagunak sindikatuak dira. Sindikatuei kritika egin altzaile estrategiangatik, taktikengatik, delakoagatik, baina hor dagoen lanabesa bada, ez? Jon, zer irakurketa egiten duzu egin zan egunetikan, leku desberdinetan? Maiatzaren lehenean beti ez egiten da lanaren apologia, eta langileen apologia egin behar dugu, ez? Gehiago, hori kontatze dute, ez? Zelazko txikiri galatu zutela zenbait senide ziren da sei, eta bizi, ni bakarrik beste lan egiten zutelako. Maiatzaren batea junga arek. Maiatzaren batek, esan, nahi bai utzi zizkian, ez? Batetik bada, batasunaren ikuspegitik, Baionan eman zer irudi oso garrantzitsu bat. Labek bi hamarkada pasetxo daramatzei Ipar Euskal Herrian, gainontzeko sindikatu langileen sindikatu denak estatalak dira. Horregatik sindikatu politiko izatea egotzi izan diote gainontzeko zentralek eta beti baztertu egin dute intersindikaletan. Eta honetan maiatzaren bateko manifarako behintzat intersindikal horretan labere
barnedea izan da, eta horrek izugarrizko urrats kualitatiboa ematen du. Lehen ere beste intersindikal batzutan kontuan hartu izan dute, bazterkererik gabe, baina oraindik beste leku batzutan ere bazterketa bada, baina izugarrizko urratsa eman du labek aitortza politiko aldetik. Hori bera, hegoaldean ere begiratzen badu ordezkaritza sindikala lehen aipatzen genuen egoteko modu leku bat, espazioaz harago, bertako sindikatuen edo dinamika propioetan dauden sindikatuen indarra izugarria da. Alegia, esaten dut bertako dinamiketan, ze komisiones izan daiteke estatala, baina antolatu daiteke bertako dinamiken arabera, eta ez metropoliaren dinamiken arabera. Orduan uste dute Euskal Herrian oso tokiko dinamiketan txertatu daudela, eta hori herri gisa ere oso garrantzitsua da. Eta gero maiatzaren batak ere badu identitate aldetik helduleku oso emozional bat ere bai, politikoa ere bai, eta batzutan pinguoxinarekin dalako gozak aipatzen direnean, kostatzen zaizkigun nik uste du nire iritziz, batzutan garaipen batzuk ere disfrutatzea, nolabait. Eta langile klasearena bada, munduan egoteko modurik duinena langile klaseko kide izatea da. Eta hori ideia horrek, kontzeptu horrek badu nik uste hegemonikoa da. Hain da hegemonikoa non Euskal Autonomia Erkidegoko eskuin indar nagusiko eta hurrengo lehendakari izango denak aldarrikatzen duela berarentzat ere, ez zait ikusi zen Imanol Pradalesek ere, maiatzaren lehen horretan bere aldarria egin da izan zuen, alegia bere burua hor kokatu zen, ziur eski inguruko eskuinetan, ez da egongo pareko adibiderik, norbait ikusiko du aurpegi zurik eta bezala, eta hortik izan dezake, baina badu ere, nola langile izatearen arrotasun hori, balore positiboa den, eta denek horren parte izan nahi duten, ez? Orduan, maiatzaren batak, ni uste urtero kokatzen du alako mugarri bat, neurri alako egunek balio dute bintzat, nahizte izan egun bat, danarakoa, termometro hartzeko balio dute, eta argazki ematen dizu ere gora zein den, eta indartsua izan zen, mobilizazio indartsuak egon ziren, askotarikoak, eta herri honetan dauden antolatzeko modu eta ikuspegi ezberdinak ere erakutsi zituenak, eta alde horretan nik uste dut, orokorrean irudia oso baikorra dela, zorezko gihar mobilizatzailea erakusten dutelako. Bideo bihurrien sorta luzatzen ari zegu, ze honezkero Fernando Amezketarren prest izan behar du datorren erako, Amerikan Pairekin batera, naroa, zure baimenarekin, maiatzaren lehen honetan ikusi ditugun zizkamizkak sareetan zurineri galdetuko diote, gustatu zitzaigun berari hartu genion gainera isa kontutik, El Correo Espainolek zenolako portada edo behintzen nola nabarmentzen zuen Bilboko manifestazio jendetsuetako bat. Zurine, zein da analisia? Ze intentzionalidade du kazetaritza lan honek? Nik uste intentzionalidadea titularrean badagoela, ez? El Correo kala ikusizunez, manifestazio horretan Bilduren disidentzia basegoela, eta hori ez da zuzena, hor subjektu protagoniko bat dago, mobilizatzeko kapazidade handia duna, eta hori errealidade bada, eta hala da, ez? Baina disidentzia bateko haustura bat egon behar da, ez? Estizioak ezagutu izan ditugu herri hontan, eta edozein herritan, eta Espainian fijatetu, baina... Baina justuki hau ez da, hau da, subjektu politiko kolektibo berri bat aldarrikapen zehatz batzuekin eta agenda zehatz batzuekin, ez? Orduan, EH Bilduren disidentzia bezala ulertu izanean, nik uste dut puntu editoriala dula, ez? Eta marko komunikatibo zehatz bat ipintzea nahi duna. Korre hori galdetu behar diogu, ze interes dakan horri egiteko, baina nik uste dut, esan behar degula, ez? Behintzat, haustura bat ez dago, exizio bat ez da, eta hori errealidade bada, ez? Eta horrekin lotuta, nola ikusten duzuen, elaren konfrontazio mezu hori? Ez da, metakonfrontazio ez da batzutan? Alegia, konfrontatu, baina nor? Oposizioan dagoena konfrontatzeko, zaila egiten zait batzutan, susmoa dut, eta hu irakurri diot baten bati, kazetari bati, besteak beste, ea
elak plantatzen duen estrategia hori, edo zuzendaritzak momentu honetan eskuartuen duen estrategia hori bat ote datorren elaren afiliazioaren komunitate horrekinea. Ez dagoen halako arrakala bat, edo distantzia bat, arrakala ezaki, baina distantzia bat zuzendaritzak ente isa daraman diskursoa, mediatikoki, eta gerora afiliatuen egunerokoa, ezta? Maiatzaren bataren biharamunean Mitxelak untzi izan zen naiz irratian, eta justu Pegileko lankideak hori galdetzen zion. Konfrontazioaren nahi batuta gero, ia elaren afiliatuek bat egiten zuten da, lakuntza zion baietz, noski baietz, eta horren adierazle zela, tokian tokiko enpresetan, fabriketan, daran baten konfrontazio dinamika, eta horrekin edatzen zen, euren sindikatuaren koherentzia, eta beste, ipaten zituen. Hori berak zioena, nire ikuspegitik oso ezberdina da elak borroka sindikalaz egiten duen irakurketa eta egiten duen irakurketa politikoa. Osa, nire iritzirako esan nahi dute, zeurek egiten dutena. Alegienik, dudan iritzia elak egiten dituen irakurketa politiko eta egiten duten borroka dinamiketaz oso ezberdina da. Batzutan uste dut horre bada niretzako egiten duten irakurketa politikoetan praktikarekiko inkoherentzia agerikoa da. Ze, onaren eta txarraren gainetik jartzen duelako bere burua, egotziz EH Bilduri alderdi sistemiko bat izatea adibidez, ez? Ela sindikatuak. Sistemikoa hitz egin behar badugu, egituretaz, diru publikoaren gestioaz, sistemikoa zer den, begiratu beharko genuke. Orduan, hortik eraso egitea Ela zelako sindikatu batek EH Bildu zelako mugimendu zabal anitz bati. Ze gaina ez da, gauza da EH Bilduren posizio politikoa, batzutan reformista dira, ez da, posibilistak, kritika politikoan. Hor bada marra bat nik uste, kokatzen zarenean zu onaren da txararen gainetik, besteak sistemikoak denak dirudunaren menpeko eta ameneko jarrera despektibo horiek politikan nik uste lekuz kanpo daudela eta gehiago, hor lasten bagara elkarri, berriz eren baiatzaren bat zatituak izango iztira, Izango ditugu berriro. Lehen Zurinek fijate eta esan du ez da, nik beste hitz bat esaten dut beti ekinek esaten diana, baina eta da, ojo kuidau, eskeat teite zait, zein beste gauza daude esateko, ojo kuidau, Pedro Sánchez, profundamente enamorado. Eta handikan, feriara. Por cierto, zoragarriak zer dia, Lola Floresen belartakoak? Ferian erosi nituen, baina feriako kaseta publikoetan, ez? Kaseta publikoan, mugimendu Lola Flores. sozialak eramaten dituztenak, ez? Ojo, kuidau, Pedro Sánchez ferian belarritako hauekin. Pedro tani belarritakoak. Ziurritasuna, gare dira, Hora di Pedro Lola Flores ez du dituko, Ojo, sekula santan. Bueno, zer iruditzen zaizue, hasi ginean esaten berari entzunez horrelakoak ezin zituela jasan, izugarrizko erasoak lehenengo ez da izan, baina ulertu daiteke, ere erasonen aurrean erantzun irmo hau, profundamente enamorado, eskutitza, dagoeneko rantxerak ere egin dira, eskutitzonekin denetarik entzun dugu. Zer iruditu zaizue, ja batzuk esaten du, Perre Sánchez deitu baino, Gato Sánchez deitu beharko zaiola, izan ere 7, 8 eta 47 bizitza ditulako, Zurinen? Bai, profundamente enamorado dago, baina bide batez eskutitza publikatu izan zuen bere emakumearekin edo bere emakumeari baimena eskatu barik, orduan. Ez dakit profundamente enamorado hori ez den pixka toksikoa, baina hori beste eztabaida. Txundituta geratu nintzen, galdetu zioten gau hartan, Espainiako erretikate delistakate publikoan, eta baina gutun hau elkarrekin redaktatuko zenuten, edo etzekin bat ere. Zertarako, ez da? Bai. Uste dut, kazetari ere birritan galdetu zion, pentsatuz. Ezin sinistua. Hanka sartu du, lehenengo erantzuna bota du, hanka sartu du eta... Bai, hanka ez, berretsi zuen. Bai, ni egun horretan amestu nuen beren neska uzten ziola. Eta izan zen, eske hau seria lo más. Eta zu esaten, Pedro orduan. Bai, baina hori alde batera itzita. Egia da, hemen ikusten ari garena da, Pedro Sánchez bere lidergo personalista eraikitzen segitzen duela beste fase berri batean, ez? Eta, ferian agertu da, justuki ez nik uste, gizon gertu horren irudia
erakusteko, indartzu ateatzeko, baita esan du, prest dagoela berriz hautagaia izateko, orduan pasada politika usteko aukeratik, urrengo presidente edo hautagai izateko, momentu arte ez dakit konziliatzen duen gizon hori edo ez, baina ez, honek erakusten digu benetan mugimendu guztia biziki taktikoa izan dela. Hori ez du ezan nahi inola ere ez, lauferra existitzen ez denik, beraren kontrako erasoak gordinak ez direnik, hori ala da ez, eta horri heldu behar diogu, gauza da, justuki presidentea intxitu mugimendu horiek, justuki horri heltzeko, ikusi dugu nahiko estetikoa dela, eta behintzat momentu honetar arte, nik ez dakit urrengo astetan, baina hori modu legislatibo eta politiko baterik heltzeko intentziorik ez duela, edo ez dakit intentziorik, baina behintzat neurriak mahai gainean ez daudela, ez? Orduan, nahiko marketing politiko bezala ikusten denik oso marketing politikoena, hori bai, porque lortu duna da agenda, ez? Bere alde jartzea eta hori aitortu behartzaio, ez? Ikusiko dugu, urrengo momentua izan behar da, bera kongresuan edo senatuan, han ere, eztabaida politikoa sortuko da, eta ikusiko dugu oposizioak zenolako jarrera hartzen duen, ez? Ikusi dugu, alde batetik dagoela oposizioko gogorra, ez? Feijóo eta Voxekin, horiek egingo dutela kontra, baina ikusi beharko dugu, ez? Bai Sumar, bai Podemos eta bai indar soberanistak zenolako presioa egiten dioten Sánchezi benetan neurriak demokratizatzaileak hartzeko bide batez hori erakusten digu Espainia sepultura arte ez dan demokrazia bat, ez? Presidente bera aitortu dunean arazo demokratiko bat dagoena, ez? Jon, akaso hasieran esan dugun bezala Begoñak ez bazekien haze profundamente enamorado egia da, baina bere ondoko karguek, konfiantzazko karguek gabinetekoek inorrek etzekien hau edo oso ondo pensatutako erantzun bat izan da. Ze batean bera benetan jarri da Antxe Moncloan da idatzi du eskutitzo bat bera bakarrik, bere bakardadean, oso ongi pentsatutakoa izan daiteke. Ni zalantza asko, izan dit egia esan da batzutan, esplikazioa oso konplejoa direnean, askotan xenplena da, erantzuna, eta agian gauzak kontatu dituen bezala dira. Ez dakit, nik hausnarketa politikoaz aparte nahi nuen apuntu bat egin ze, irudin zait, ez, gutuna publiko egin zenean, sortu zen, osasun mentalaren kontuarekin, eta bat beste, tentuz, zaindu behar da, itxuraz indartsuna dena ere zaurgarria nola den, eta ikusten zen irakasgai positibo batzuk ateratzeko moduak, ez? Noski, benetan zaurgarria baldin badago eta gaizki baldin badago eta horretarako gorde bada etxean, ez du zentzuri bere alderdietik montatzea, resiste. Ze justu, ezin handabilen pertsona bati, eman behar diozun, mezua, baldin bada, eutxi goia iazetxi, eta ez utzia zepaken gaizki nago, ez, erreal, eta hor da alde horretik apena, ze halako egoeratan errealki gaudenean, gertatzen da, norbait dagoela lur jota, eta errentzaio bat, eta lasai ez da ezer pasatzen, ez bai pasatzen da gaizki nago, ez zehaztu esan ez dela ezer pasatzen, eta ez zara nire mina gutxi esten, ez? Edo pasako da. Pasako da, orduan, martzaio utzi, bere denbora, ez, aldamenean egon, ez hori, ez, halako gutxieneko eskuliburu bat, igual jaiotzearekin batera marko ligukete, ez, aplikatzeko. Alde horretatik uste dut gestio desastrosoa dela, eta irakaspena halako egoera kudeatzeko oso txarra. Politikoki, ez dakit nik ondorioak garbia dira, hori bai. Ez, esate dute komunikazio politikoan, hori zurine hemen dugun ez baliatuko dugu, okorra zuzentzeko, ez, markoa eta iniziatiba direla kasi-kasi, ez, balio gehien duena, ez, eta Sánchezi beti aitortu zaiona da gaitasun handia manejatzeko. Eta egia da honekin lortu dela egun gutxitan, markoa aldatzea eta iniziatiba hartzea. Ondorioz, ziur aski, gaur Sánchez eta bere proiektu politiko hobeto dago, orain dela astebete baino. Horrek ekarriko dio Katalunian emaitza hobeak, ziur aski ezker konfederala deitzen dugun horretan dagoen epifostioarekin, guzti hori aglutinatzeko gaitasun handiagoa karriko dio. Atzo Katalunian ikusi nuen jende hasi se puede oiukatzen ziola, ja Podemosen lemak ere bere egin ditu, hori bai dela apropiazio kulturala, eta horan Katalunian izugarrizko emaitzak, europearretan ere agian bai, eta berrindar alegia sortu du marko bat, agian bilabetean berrindartuta atera daitekeena. Baina oso personalista dana, ez? Bai, hori egia da, krisi bat eukitzen badu, edo zerbait gertatzen bazaio, nor da PSOEren
karismatikoa den lidergo. Justu, nik uste nuen hasieran, nik bai uste nuen dimititu zakeela, alderdi ikuspegitik ikusten nuelako oso momentu ona, adibidez, Montero bezalako norbait buruan jartzeko, 3 urte ditu lidergo berri hori eraikitzeko, eta horrengo hauteskundetara beste PSOE bat aurkezteko. Agerikoa da ez gaudela horretan, ez berak garbi daka, eta erredu karta bat ziurreski berriro erre ezin duena. Baina, egia dena, berriz beste 2 hauteskunde hitzordu datoz, eta Núñez Feijóok gero ez da Marino Lejarretaren itxura gehiago daka, alegia beti bigarren egingo du, oso ona izango da, baina ez du irabaziko sekula. Egia esan, deigarria da, Eneko Netari babesa eman ostean, Sánchezek oraindik ere, hain maila honean segitzea. Deigarriak egin zaizkidan kontu batzuk, Kennedyren itxura duela, planta... Kennedy ulertu dut, Ken. Baita ere. Edo, just formen, baina esan Kennedyren... Just formen gehiago, Just, barkatu. Eske, badakizuen. Gure garaian just formen zen. Barentandik puntuarekin. Bai, eta zer esan nahi nuen, Kennedyren tankera hartzen diola batzutan, eta lortzen duela, beste estilo espainolagoa batean, baina ingelesez badaki. Eta hori Espainian balio handiko kontu bada. Argi, eta hau ez da tontakeri bat. Horrekin batera, estudianteseko jokalari izan zela. Ez dakit pibota edo zer demonio, baina badaki honek basketean eta badaki pilota eskutan daukazunean jokoa kontrolpean daukazula. Eta 3. eta garrantzitsuena, Felipe Gonzálezen emazte ohiak babesa eman dio. Eta hori, punto importantea da. Eta hau ere, ez da tontakeria bat. Argi. Ez da, Albertplani buruz zinen bizaragunen aiztoren katuak babesa eman dio. Ez, hau zetorren A21, posta A21, Sánchez hortik guantaka eta Eneko Netaren aurregatik aipatu dut, esan edu Pradales bat batean desagertu egin zaigula. Maiatzak bat antolatu. Berak bai ez dakit, Kennedy itxura hori hartu nahi zuen, Pradalesek ere, baina ez dakit lortu duen. Eta arraunia bizka lehenago, nahikoa egin dugu. Hau arraunlaria da, ez? Arraunlaria, bestea basket jokalaria, denak dira kirolariak bat batean. Baina nekin pixka aurrera jarraitzeko nekin. 20 urteko gizonen krisia da. Bai. Haze giro ez da Jurianean izango dutena, egunotan. Nik uste oso lasai dabiltzatela, justuki oso ondo etorri zaiela Espainiako monopolizazio politiko hau. Lasai lanen ibiltzeko. Bai, bilduri da, nik bai izaten dut ez, guain dela aste bat uste izan zala PS eta EAJaren arteko bilera ofiziala, eta pasatu da normal, eta egia da, niri oso zagoratzea ditzen zaitzen. Hauteskundeak daudenean, badaudean idatzi ez dauden lege batzu, baina respetatzen direnak, eta da normalean ez, irabazten duen alderdia, egiten du rondatzo bat, alderdi guztiekin, eta normalean egiten du, handinetik, txikira arte ez. Egia da, hau ez dagoela idatzita inon, baina errespetatzen da normalean, ez, eta emaitzak ikusita, lehenengo irudi hori ezen izan behar Pradales eta Andueza baizik eta Pradales eta Otxandia, no, ez? Behintzat errespetu instituzional protokolari hori egoteko, eta ez da egon. Ez badakigu, ez da egongo Pradales eta Otxandian honen arteko gobernua hori errealidade bada, baina, behintzat pilera hori egotea, eta, elkarren arteko trukaketa hori egotea, ondo egon legoke, ez? Emaitzak zeintzuk diren ikusita. Hori ez da gertatu, eta justuki, bilera bat egon da, buen rollo honetan, gizonazko bide batez bilera horretan, eta karteren inguruan ez dutela hitz egin esan dute, baina, hauteskundeak eta aurrengo egunean jasi ginen titular batzuk ikusten, ez, zenolako karteren banaketa egongo zala, ez? Hori du, bigarren galdera, hasi garena, leheno temu guztien etengabeko galdera genuen. Noiz dira hauteskundeak eta porrak egin genitun, orain da, nola banatuko dute hemen txiringitoa? Eta nik horrekin bai esan nahi dute, genero ikuspuntu batetik, ez? Normal ari gara honetaz hitz egiten, eta ondo iruditzen zait, gainera, honetaz hitz egitea, ez? Porque karteren banaketa egon behar da. Baina nigo gogoratu nahi dut, Oian Etxebarrietari zenolako jipoia erori zitzaion esan zuenean, bera prest zegoela, ez? Sailburu feminismoren sailburua izatea, ez? Eta zantzioten, kartera bat nahi duzu. Eta momentu untan ari gara eztabaidatzen, PSek Osakidetzak eramango duen edo ez, poliziak nork eramango duen, eta nik uste honen inguruan eztabaidatu behar dela, ez? Eta ondo dagoela, ez? Nola okurritu zitzaizun galdera hori egitea? Nola okurritu zitzaizun Zuriñe? Zein ote da karteristago, baina atzo porra bat egin zenuen Zuriñe, porra edo ausartu zinen, zein da aurreikuspena edo balizko aukera ia ziurtzat jotzen dituzuna? Bueno, nik uste... Zer nahi du Eneko Netak? Eneko nahi du dana.
Osea, beragatik lehendakaritza osoa. Eta errealidade bat da, enekok alduela eskatu, eneko Anduezak, alduela eskatu guraduna eta gehiago, porque indar korrelazioa bere alde dago. Gero ikusi behar dugu zer ematen dioten. Lehendakari orde ikusiko dugu? Ez dakit. Baina, nik bai uste dut gizarte zerbitzuak eta berdintasuna PSren alde eroriko dela, eta ikusiko dugu, eta Osakidetza eskatuko dula, seguramente, ez dakit lortuko duen, baina, hala, esango nuke, polizia eskatzea ere esan dute, ertzaintzak eskatu nahi dula, baina niri hori izugarrizko marroia dutzen zait PSek hori nahi izatea, osea, dagoen movida montatuta. Zer ez da marroia gaur? Denis Itxaso badu esperientzia zerbait, honezkero ja. Bera ipatu dute lehendakari horrek gisa ere. Ez dakit ze eskatuko du, baina... Bi gizon bide batez, Bi gizon. Ni badakizuen nire mantra dela... Ez da zure mantra. Hoi egi berdadera. Etega besan ezean desagertzen dean kontua da, eta esan barra ze, Oian Etxebarrietak esan zuenean feminismoa sailburu itzen nahi karteretaz, aizen, sailburutza hori sortzeko beharraz. Eta gero, batzuk egiten duten kazetaritza, eta hor gaude. Uste oso garrantzitsua dela aipatuzun bat akats estrategiko gisa. Eusko Alderdi Jeltzaleak hauteskundeak amaituta ez du baliatu irabazi dituenaren itxura hori. Agian ez dakit edo ez duen sinisten irabazi dituela, justen irabazi duelako, eta ez duen emaitzetaz hitz egin nahi ze. Zuk zerbait ez, politikan garrantzitsua alin bada, lidergoen kontua da, nor da hemen nagusi, nor da oposizioa, eta EAJarentzat oso interesgarria litzatekea apirilaren 21 ostean adieraztea ez nik irabazi ditut, eta elkartzen nahi zurekin, Otxandiano, zuzuk ez dituzu irabazi. Eta egiten dugu bilera argi geratu dadin, ni naizela irabazlea. Eta hori jauzi egin du. Eta jauzi horrek eragiten du hasteko inork ez du zalantzan jartzen EAJ eta PSren arteko akordia egongo denik. Ondorioz hori disolbatu egiten dira, bien ezberdintasuna. Kanpainan PS saiatu da aurpegi ateratzen eta bi eserloko irabazi dituelako saldu emaitza onak izan dituela, baina ez da egia. PSek ez ditu emaitza onak. Eta indar korrelazio behar du, baina ez dio askorako balio nere ustez. Ze PSek asko edo gutxiago izan, PSek ez du beste alternatibarik. PSek ez du alternatibarik EAJarekin gobernuan egotea baino, zestela desagertu egingo da. Norbaitek esango du EAJak ere ez du alternatibarik. Bueno, ziur aski ez, baina EAJ usartu alda adibidez beste behar du PSren lotuta, baina uste dut PSren puntuak ahula izaten jarraitzen duela estrategikoki. Ze, 4 urte barru, PSek ez du inolako aurreikuspenik azteko. PSek duen aurreikuspen bakarra da eustea, ez du proiekziorik azteko. EH Bilduk izugarri du oraindik, ze PSren orain PSkoak diren 60 urteko familien urrengo belaunaldietan ziur aski dagoeneko trasbasea handia ematen ari da, ze EH Bildu ari da bihurtzen ezker, ezker osoa, hori da, Lasarte, Zumarraga, ezkerraldea guztia, migarren indar alegia, ezker hegemoniko ari da bihurtzen, eta joerak ezer arrarorik, ikusi gertatzen den urrengo urteetan, baina dagoeneko bada dinamika bat luzerakoa, ez proiektatu alduguna, hemendik 5, 10, 15 urteetan, Euskal Herrian, Nafarroan ere ari da gertatzen, gauza bera, Nafarroan ere ezkerretik ari da azten EH Bildu izugarri eta PSNren feuduetan upenetik ez du jango, baina PSNetik izugarri. Jo ez gainera modu kujuntural baten, bai lehen gertatu zen bezala diez, etaren amaiera izan zen garai horietan, bai Gipuzkoan, bereziki, diputazioarekin, eta amaiur kongresurako eta nire kojunturalagoa zela zen gertakari oso traumatiko baten, traumatiko kasu honetan positiborako jende gehienarentzat gertatu ondoren zetorren alako olatu bat. Gero urrak berera bueltatu zirenean berriz jaitsira bat izan zuen, orain izaten ari den azkundea ez da inolaz ere momentuko, ez da ezer pasa. Azken 2 urtetan ez da ezer larriri pasa olako azkunde izateko, eta ordan pum, badoa, eta hor badu oso proiektzio positiboa, eta PSek desagertzeko bidea gehiago du, egungo datuetan. Igual beste erpin bat ipintzeko, egia da PSren krisia handia dela, lidergoa ere ez dula oso, satana da Eneko Andueza, besterik ez dago, ez daude beste lidergo karismatiko, eta honekin ez dut esan nahi Eneko Andueza karismatikoa denik, baina ulertzen diatu, baina hor badago ere beste agente bat, eta begiratu behar dioguna, eta da Alderdi Popularra gora
egin du, oso lider arabarra izan da, beraz jokaldia Araban eman du, baina hortz ere badaude beste lider batzuk, fogeatzen ari direnak, ari naiz pentsatzen Iñaki Calvo, gaztea, euskalduna, dantxaria, homosexuala, dinot, fogeatzen ari dira, eta nik uste dut oso argi ikusi dutela, ez, hor badaudela, berreskuratzeko gune batzuk, seguramente feudoak ez dira bueltatuko, baina nik bai begiratuko nioke, ez dudalako uste PPek daukan krisia PSrekin konparatgarria denik, ez? PSren jendea trasbase bat ematen ari da, bai EAJari eta bai EH Bilduri, baina PPkoek, bueno, momentu batean bai juntziren Urkulluren gana, hortxe, bueno, pues, Carlos Iturgaiz, bueno, justuki ez zuelako perfil osona, baina, bueno, hor lanketa bat egiten ari dira, ez? Eta hau ikusita, ez, EH Bilduren eta PNV-ren arteko lidergoei ere begiratu behar zaio, nik uste EH Bildu gauza on bat eta txar bat egin duela hauteskunde hauetan, gizon bat jartzea da niretzako eduki duen akatzarik haundiena, baina bestaletik ere usteet lidergo kolektiboak sustatu dituela, eta hor oso protagonismo handiko beste irudi batzuk egon dira, Oian Etxebarrietan, nerea Kortajarena eta delakoak, eta bueno, hori ere interpelatzen ditu profil ezberdineko jendeari. Antzea jotak egin ditu, ez, arrautzak guztiak ipini ditu Pradalesen, baina hortze ere atera... Zobe esan da arrautza guztiak. Hoi da. Baina hortze badago figura bat eta horri heldu behar diogu eta begiratu behar diogu oso atentu, eta da Antzustegi, Arabako hautagaia, gaztea, Alabeseko jokalari, oia, begira, Pedro Sánchez eta Pradales bezala kirolalia, oso gaztea, eta Araban emantzun, barne mailan, partiduan, emantzun borroka eta irabazizun, ez? Eta protagonismo handiko. Ez da guztietan gainera asko azpimarratu zen ere. Oso kurioso da, aipatzen, Pepen batu duzun datorren, ez? Eta Araban bereziki perfil hori asko errepikatzen den perfil bada, azken urteetan. Eta kurioso da, ze Pepek berrindartzea eskuin muturretik bilatu partez, Euskal Autonomia Erkidegoan, bilatzen du badirudi gehiago, bueno, Euskal Alderdi Jeltzalearekin konpartitu alduen jende klase horretan, ez da. Eta horrek herri honen alde ere neurri baten, bai, oain naiz hasiko neoliberalen alde noski hizketan, baina bueno... Unaia Paulaza karlista txikia garela esan du. Aukeratu egin behar direnean gauzak, Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundetan eta ikustea adibidez, bueno, Espainiako politikan bai dagoen egiteko modu, baina baita ultraeskuinak duen indarra eta hemen nola desagertzen diren debate horiek, eduki horiek oso zoriontzekoa da. Eta lehia eskuinean liberalismoaren baitan baldin badago, eta izan da, ze Pradalesek ere kanpainan asko indartu du bere izaera liberal hori. Orduan sartzen gara herri nahiko osasuntsu baten bueltan dela, ideologikoki bai daude liberalak, daude sozialistak, eta horre ematen da lehia bat, oso klasikoa, esango nuke, baiatzaren bat aipatu dugu neurrian, are klasikoagoa, baina, balore askotan aurrera egiteko oztopo izan beharrik ez duena, eta hori, uste dut, ere kontuan hartzeko gozon badela. Hori ere, bai? Bez, aktualitate politikoaz, Itziar Ituño, eta Claudio Holanda zitzein gabe ezin dugula, segi gaurko, Ez, hortaren joan baino, Itziar Ituño baino lehenago, benetako galdera hautsak arrotu zituena Fermin Muguruzaren kontzerturako sarrerak badituzuen? Atzo rebentan lortu nituen. Atzo, Nik erasin nitu, Lagun bati, rebentan, saiatu nintzen, ez nuen lortu. Zenbat ordein zen hori? Ez pretxea bale dona, lagun bati. Lagun bati, 520 euro, ostras, lagunearrak. Saiatu nintzen, benetako azken asteko galdera hori izan da, Ferminena bai, eta gu bai, Fermin Muguruza, bai, guk ere baditugu sarrerak, baina benetan. Pradales joango da? Bai, barkatu, segi. Bai, manifestazioa, maiatzaren leheneko manifestaziotik eta gero. En fin, guretzat, bihotzean beti, Fermin bai, baina Itziar Ituño, jefa. Sekulako pertsona zarelako bai, eta alkarrikosiko dugula, abenduaren 20an eta 21an beharrezkoa bai, Bilbon, sarri kantetan, eta hoxe, izo daitezela fatxa horiek. Segi holan, aurrera! Hori da gure Itziar, ez dago txalo bero bat, meseden, ez da... Itziar Ituño!
Txalo bero bat, etziar hori bai gure. Emante bat, egin dezaket komentario satirikoa ezakau tarte handirik. Ez. Zensura, ez, hauziak tarteko izango dela kontzertu saldo hau, saldoetan dauden sarrerak, baina Valentziako hauzipetze horiek ere atzera bota dituztela, denak ez dira low fare taldeko epaileak, ezakigu. Baina, ez dakit, irudikatzen duzu Claudioren partez hor naroa txak eserita, esaten dut, amaika ikusteko... Beitu, gauza bat egingo dugu lauak egon gaitezkean Fermin elkarrizketatzen zer iruditzen zaizue. Diferentzia xoxa batzu gehiago eta kaso... Elkarrizketa, gustora ikusi zen elkarrizketa. Galdera politena, naroa, gogoan duzu Galindo? Negu horreakekin Galindoren hauzi madarikatu horrekin... Galindorena gogoratzen duzu? Ia 10 urte segun ginela... Galindorena... Gogoratu, nola aztu hori? Nola geratzen zara? Fermin, gogoan duzu Galindo? Fermin, Galindo, horixe, aurrera eginez, badakigu sarrera badituzuela, rebentan prezio normalean, ez da ibili espekulatzen, ez bere laguna, akaso ikusi marko genuke, baina itziar plazerra zueti ikustea, eta bueno, Fermini begira ere egongo gara, eta kontzertura joango gara urtea maitzeko, lana proposa, ez da? Beno, aurrera jarraitu behar dugu, izan ere ja amaitzera guaz, jarraituko genuke hitz egiten, hau aldo presidente baino luzegoa izan ziteken, zekorda badaukagu, baina ez da horrela izango, pixkat aurrera egiteko, noski, ekin doktore. En la Edad Media educaban a la gente que la vida era un valle de lágrimas, había que portarse bien porque la posta estaba en el paraíso. Bueno. Pepe Mujica, gure atxona, ez? Gure atxona. Horrela degen izaioke, badakitekin doktorea nahiko tarte berezitxoa dela, baina ziur zerbait esaneko zuela ze. Unkigarria eta eriotza bera ere zen modu goxoan hartzen duen eta filosofiaz. Ni esan da? Jodido, recuéstense. Oye, spoiler. Zer gehiago, Pepe, zer gehiago? Yo pienso que ahora tenemos que luchar por mejorar nuestra vida y vivirla con la mayor intensidad posible. No aplastando a los demás, sino conviviendo lo mejor posible. Eta orain bai, errekurso irudi horietatik ere Pepe sartu zeulako platoraino eta guk pozik. Unkituta ikusten zaitugu zurine. Egia da unkitzen duela, nene badakizu lanean gaudela eta saiatzen gara honetan zentratzen, baina unkitzen du, ez? Bai, niri gure aitona baino gure presidentea deitzea gustatuko litzaidak. Justuki ez, ikusten dugu ternura hori, ez, goxotasun hori, gertutasun hori, baina presidente da, ez? Eta justuki niri gustatuko litzaidak olako presidenteak ukitzea, ez? Batetik, ez? Gertutasun hori, tabuen inguruan oso modu normalean hitz egitea eta benetan politika publiko eraginkorrak egitea. Zen batzutan ez ikusten dugu eta zoto gaixe, goxo, saitxona, ze politxe, eta bai, eta ala da, ez? Aiton guztiak ez dira horrela, bide batez, batzuk gaiztoak dire. Baina, justukin ikusten ez, bera oso gertu izan dela, baina ezkerrari ere jarri dio eztabaida oso interesgarriak, ez? Eta gero egia da, ez? Heriotzari nola heltzen dion, ez? Zen nolako naturaltasunari, ez, Europan gainera harreman oso txarra daukagu normalean, ez, heriotzarekin, eta, bueno, nik uste dut, joango zaigu, seguramente, baina emango dizkigu beste momentu batzuk, ez? Eta alaxe, ziur askoz, nahi baduzu, urrengo saio baten egingo dugu, zeia da, Pepe Euskal Herrian ere egona da. Momentu benetan interesgarriak utzi dizkigu, bere ibilbide guzti honetan, eta oraindik ere utziko dizkigunak. Hala ere, badakizu, harrapaladan bagoazela, azken txampan sartuta gainera, aste honetako aktualitate espainiarra. Ok, ados, konforme. Frantsesera gehiago jo beharko genuke, bira, bide horretan edo nola ere, hirukortek segidan eskatuko dizkiot errealizatzaile buruari gure Pedro Sánchez, Quintana bat eta beste kontutxo batzuk. Esta decisión no supone un punto y seguido, es un punto y aparte, se lo garantizo. Personalmente, si te vas a poner en este plan, yo insisto que a mí me pareces una manipuladora, insisto diciéndolo, no tengo ningún problema en decirlo. Mira, me lo pareces a mí y a mucha gente. Estoy de acuerdo. Esto no es una idea personal, es una idea colectiva. Que tengo bastante más educación como que lo tú, has sacado tanto porque te gusta el morbo y te gusta buscar esa palabra que ha dicho, esa palabra que ha hecho. Buenos días. Buenas tardes.
Eta bai, bai, Etxenike jaunari irakurri dugu. Orain, eroiek ez daramate kapa, gandor gorria baizik, tira. Zemat kontu, baina azkar badakit tarte gutxi haukagula. Analisi azkarrak, lawfare, ze kristo da movida guzti hau. Badakizue gero eta informazio zerbitzu anitzago dauzkagula, fidagarriak noski baietz, estilo ezberdinetakoak, geurea bezalaxe. Cuando Ayuso llegó al poder y le hicieron como la reunión de cómo es que funciona el sistema de la derecha española y todo, entonces le dicen, mira, esto es muy sencillo. Eta alaxe esplikatu zioten Ayusori eizu. Hau dena kontrolpean, honek hau erosten du, besteak zera, eta orduan bere galdera. Eta epaile batek oztopoa jartzen baditu, epaitegitara eramaten bagaituzte? Me imagino a Ayuso diciendo, ¡ey! Solo faltaría que todos los jueces fueran amigos nuestros. Y entonces le dicen ellos, no te lo vas a creer, Isabel. No te lo vas a creer. Eta Isabelek sinistu zuen argi zeren fasismoaren arrokeria honek grazia egiten digu, baina ez da hain graziosoa berez, politikoki eta sozialki. La presidenta de la Comunidad de Madrid y el alcalde de Madrid militar que comenzaba con los honores a la presidenta, que después pasaba revista a ritmo de chotis. Entrega después, junto con el alcalde, de una corona de laurel. Ados, manipulatuta zegoen txotis zaleei, geure barkamenak azkar bagoaz, badakizue urteurrena James Brown. Eta badakizue bukaera aldera, gaur proposamen, musika proposamenarekin ez zain berria, baina badakizue Tasio filmea, Cannesera helduko dela, mende erdi eta gero, Euskal Ikazkina, Euskal kosmogonia horren ikur garrantzitsuetako bat, Nafarra, baita ere, zaserretu, begira zerrekin topo egin dugun. Tasio irudikatzen duzu, 50 urte zarrago, aurkitu dugu. Eta ikusten duzu, Tasio eta Guarinba taldearen bertsioa. Kumbia zaleak zarete? Ni asko. Zurineri, letu dira, baina eta dantzatzen dut kumbia baita. Kumbia zenbat sekretua daukat, Jon ere. Zenbat kumbia? Karibean nagoenean bakarrik. Kumbia, baina kumbia mota asko daude. Kumbia mota asko daude eta komunitate bakoitzak bere kumbia dauka. Eta guk gaur ekarri dugu Euskal kumbia, Tasioren kumbia. Ez da ez edo nolako kumbia, zer esan edo zuzurina? Ez dantzatu behar dula, ez, igual... Aurrera pentso bat, eta azalpena ere bai, Guarinba taldeak egindako bertsioa dau, eta Tasiok ikusiko duzu iztarien gandik iesi badijoa, eta kumbiak badu alako zera bat, eta azkenan hegaztien dantza ere bada, egin batean, eta Tasiok bere hegaldi propioa, hegaldatzea, mende erdia, pantailetan, atera zuen ondorioak. Basotik entzuten da, danborraren soinua. Basotik entzuten da, danborraren soinua. Zaharre badakite, nondik datorren sua. Hemen ari ginen dena dantzan, ez gaituzu ikusi, Jon ari zen lehenengoa gainera ze gauzak, baina... Bai, eta Doñobekin eizu eskeni unkitu egiten da. Tasiorekin egia da, niri behintzat, Peperekin bezalaxe, Pepe Mujikarekin... Txarrekin danak. Pepe Mujikarekin unkitzen naizen bezala, Tasiok ere halako bidaian narama eta atzera Jomi ere unkitzen da erabat Tasiorekin. Bai, egitan eta badu halako ukitu bat lehengo Euskal Herri hura eta non bizi garen ezta. Eta honekin bukatza aldera, da denbora gainera etorri zegula gaur estu, baina bueno, naroa, onaino, ekil karetari gabe. Gaurko zonekin agurtzeko demorarik ez daukagulako. Karetari gabe, gaur aurrezte aldera goaz eta karetarik ere ez. Eta amaitu baino lehen, noski, lehenik eta behin zuek agurtu, plazerra delako, zuek beti hemen izatea, akaso gandor gorriarekin esango diogu gaur agur saioari. Edo orgia batekin.
Orziarena, bai, ez. Orzi, norbaitek esan du. Bueno, Jon Telleria, Zuriñe Rodríguez. Ekinak horrela gazti. Eta beste taldekoak ere etorri. Bueno, en fin, zuek ere gonbidatuak. Egia dalako. Konsentimentuz, gustora eta aske, hori delako beti plazerra. Ondo izan eta zer.